Zein da zure izena? Zenbat urte dituzu? Nongoa zara? Nik Agurtzane naiz, 17 urte daukat eta Portugaleten bizi naiz. Zer da egiten duzuna? Kontatu nahiko zenukena. Nik etorkizuna eraikiz taldean nago eta 3 urte daramatzat. Lehenengo fasean gai asko buruz hitz egiten ditugu. Eta bigarren fasea gai hori ekartzen ditugu eta praktikan jartzen ditugu. Eta orain azken fasean nago, haga deitzen dena. Eta han eraikitzen eta laguntzen gaude. Zergatik animatu zinen hori egitea? Zergatik gustatzen zaizu egitea? Aurreko taldekoek esan zigutelako oso ondo zegoela eta asko ikasiko genuela. Eta animatu nintzen apuntatzera. Animatu beste gazte batzuk hori egitera. Nik animatzen zaituztet etortzera lagun asko egingo duzuelako baita asko ikasiko duzueliz bizitza.